Orain azterketa praktikoaren ordua da. Koko! Egin dezaket. Egin dezaket. Baina, egan ari da. Ez, erortzen ari da. Hau, Koko da. Beti arazoetan sartzen den dragoi txiki bat. Idixko bati utzi diozu gure subelarra hartzen. Subelar honek ematen digun indarraren gatik ez baliz, ezin izango genion herriska honi eutxi. Sentitzen dut, Itona. Hemen aukera bat gauza konpontzeko. Orain abiatzen bagara, zure gurasoak esnatu baino lehen buelta zaitezke. Kaixo, lagunok. Laguntuko didazu hemendik jaisten? Orain, Koko eta bere lagun Oskar eta Matildak abentura bat biziko dute. Azena, azte borrasten azkagarria datorkigu. Suz beterikoa. Plan itzela izan da. Adiskidetasuna. Indigestio leherkorra. Horrek erakutsiko dien subelarra jaten. Koko dragoi txikia.